jardunaldian hau nahi deula ikusi bi ikuspegitik. Bat, ikuspegi kliniko batetik, mahai inguru bat horretarako antolatu dugu, eta beste ikuspegi bat, ikuspegi industriala edo robotikarena geure enpresei zuzenduta. Hau da, korporazioan dauden enpresei arlo honetan interesauta daudenak eta beste batzuk arlo honi begiratzen ari direnei, ez? Enpresak esate detenean, enpresa industrialak, zerbitzutako enpresak, Mondragon Unibertsitatea, zentro teknologikoak, inguruan dauden beste bai residentzietarako, aitamenirako, baita ere enpresa pribatuak, beste enpresa pribatuentzako, eta azkenik baita ere zuzenduta dago osakidetzako farmazeutikoen munduari. Nolabait debate bat egon dadila eta debate horretatik sortzen diren ideiak eta gauzak ia baliagarri diren bide berriak hartzeko eta negozio berriak hartzeko, eta gero gure enpresentzako mix honek interes handia dauka, ze nolabait harremanak sortzen dira geroko negoziotarako, ez? Harreman hauek nolabait estimulatzean ikustet ona dela. Oain dano gaudela nolabait momentu larrietan, ez? Eta baianan are gehiago, ez? Eta bide berriak bilatu berritugula, eta osasungintza ere bide berri bat izan daiteke neurrian, horrelako ekitaldiak egitea eta mistura honetan ideia berriak sortzea, negozio berriak sortzeko, ala beharrezkoa zaigula, oain inoiz baino gehiago.